Etorri bertsozaleok, 2006ko bertso egunera. Hau mundiala izango da. Zatozte gurekin, bidaia miragarri honetan. Bertsoaldi entzungarriak, malabarrak, alambre gaineko bertsoak, magia, denetarik izango dugu gaurkoan. Hona hemen, gaurko 8 artista. Zumaiatik, zeharkatu ondoren ozeanoa, itxasoa eta ibaia, giza gogoen laia. Jon Maia, gizon garaia. Hernanitik, batzutan lastan, bestetan zista, bertsolari artista, Maialen Lujanbio, hitzaren kontorsionista. Zarauztik zuzenean, eta beretzat bakarrik zirkuko laugarren pista, Andoni Egaña, ilusionista. Endaiatik, Azpegiz Malerus, ez ordea barrus, Urraspian ere bertxotan egin dezakeen Amets Arzaiu. Herri honetik etorriagaitik espentsa santua denik. Amaia Agirre bertso fakirra Bilabonatik. And the last, but not the least, arrazoi indartsua, ahots bulartsua, Sebastian Lizaso, erraldoi ahaltsua. Hasi dadila munduan den bapateko ikuskizunik handiena. Zerrote da magoa edo, zerrote bersolaria, zein truko kekarriko digu, gure asteroko saria. Zerrote da lastoa edo, zerrote da gogaria, ikuskizuna hasiko da, haundia eta nabaria. Zabaldu da teloia eta piztu digute argia, magia da gaurko hitzata, hitza da gaurko magia. Itza da gaurko magia.